Gaurko bideoan progresio geometrikoetan sakonduko dugu. Sarritan, segida baten hainbat gairen batura ezagutzea nahi izaten dugu. Esaterako, 5, 10, 20, 40 segidan, lehenengo 3 gairen batura kalkulatzea erreza da. S letraz adieraziko dugu batura hori. S azpi 3, 5 gehi 10 gehi 20. Guztira 35. Baina, lehenengo 13 gairen batura galdetzen baldin badigute, luzaroan arituko gara kalkuluak egiten, eta hankalsartzeak egingo ditugu. Horretarako, adierazpen orokor bat proposatuko dizuet. S azpi n, hau da, n gairen batura, n gaia, bider arrazoia, ken lehenengo gaia, zati arrazoia, ken bat. Formula hori gure kasuan aplikatu ezkero, 13 gairen batura, berdin, 13 garren gaia, bider arrazoia, eta arrazoia bi da, 5 bider bi, 10 bider bi 20, bider bi 40, ken lehenengo gaia, 5, zati, arrazoia bi, esan dugun bezala, ken bat. Baina, 13 garren gaia jakitea ezinbestekoa dugu. Beraz, goazen 13 garren gaia kalkulatzeko, gai orokorra kalkulatzera. Segidaren lehenengo gaia 5 da. Bigarren gaia kalkulatzeko 5 bider bi egiten dugu. Hirugarrena jakiteko 5 bider bi berbi. Laugarrena kalkulatzeko 5 bider bi berriru. Beraz, n-garren gaia kalkulatu nahi baldin badugu, 5 beti agertzen zaigu, beraz, 5 bider bia ere beti agertzen da. Hemen biber bat eta hemen biber 0. Eta posizioa, berretzailea da, posizioa baino unitate bat txikiagoa, beraz, n ken bat. Gure 13 garren gaia honako izango litzateke. 5 bider biber 13 ken bat. Hau da, 5 bider biber 12. Eta kalkulagailuaren bidez egin ezkero, 20.480. Jarrai dezagun gaien batura kalkulatzen. 13 garren gaia jadanik badakigunez, 20.480. Bider bi ken 5. Zati bi ken bat, bat. Horren emaitza, 40.995. Beraz, A segidaren lehenengo 13 gaien batura, 40.995 izango da. Orain zuen kontura, honako segida hau. B segidaren lehenengo 11 gaien batura kalkulatzea.